abila izekala eta ez daukak derri horra sartu berra. Atzela jare mintzego. Bai, gainera pilota egokia zen Urrutiarentzat. Urruti egeraman. Tarterik ez dago. Ala ere eraman Olazarrek. Atzera ikus dezagun nola ateratzen den pilota bihurri hori. Endikak oraingoan asko gurutzatuta. Lanean jarri du Olazar. Ondo eskatutakoa. Horisti pilota bat kendu dio atzelariari eta hori atzelariak eskertu egiten du. Hori kenduko, Alejo. Bai, señordea. Amorratuta. Bai, lana ondila, nik uste lana ondila egiten nahi dela Patxi. Eta pelota guztita alau ezin da. Jon, kendu Jon pelotia, garbi jauen etzako Patxina, baina asko hilita zoan da. Horistik ere hori ikusita bakarren bat kendu nahiko diola? Bai, hombre, jokun behak sartu berdik eta laundu atzela jai. Irua parean gorri, harrigarria egiten. Endika ondo atzera errebotea, errebezez. Herri hori oso ondo, Olazar. Horisti, arro eginda. Zepe handu alau duen. Japora. Hainbeste leku edukita. Bai. Eta gaina Milmari reboteatzen bezala, baina... Bai, eta esan dugu urdinentzat ez dela erraza zortzitanturen aldea izan eta aurkariak bira etorri direnean. Baina orain Urrutietarrak dauden lekua ere ez da ederra. Era bat ezin harrapatu, hurbildu bai, baina ezin harrapatu eta hor buruak ere lan handia egiten du. Ez ote ditugu harrapatuko. Eta Milmarik buru belarripeak egin egidikitana eta lan nahitu. Endika. Rebotea. Luze egia. Bai. Erraza izateko. Eta joaristire antxezoan, eta alkarri itzeini berdik, pelotaiak. Atzelaiak etzekik, besti handa honikan, eta banakako txapeketa jokatzeren jo joaristi errebotatzen oso ondo ikusi zendu ju, eta pelota hori. Badakiela alegia, ez da? Bai, eskuntzak egian. Baztertu, indar askorik etzera eman, baina asko gurutzatu du Horistik. Oraingoan ondo, oso ondo. Urrutia. Olazar. Endika. Horra Juaristi ere. Juaristik eraman zabaldu. Hau eskuan du. Ez da ederra. Ondo ordea Urrutia. Eta orain, botako aldu. Honek asko balio du. Bai. Juaristi. Pilotak asko jotzen ari da Juaristi tanto honetan. Ez dakitera bat dekatu beste. Eta azkenean. Urrutiaren tantoa. Politia tantoa. Alkarri binean unein. Aintzen jardundek endika. Juaristi pasaudek aintzea. Eta Urruti ere ondo hor aurrea junda, Oso, ondo. Zulu eizten. Gustatzen zaio, Miguel Mariri aurreko kuadro horietan aritzea. Eta hor Juaristik jo ditu dozen ardea pilotaka da, era bat pasatzeko modukoak, aurkaria gainditzeko modukoak, baina hor batzuetan besoa nervi hori gabe gelditzen da, eta ezin, eta bat jo, eta bestea jo, eta hirugarrena jo, eta ezin pasa.
Eta azkenean Urrutiak lortu du 27. gorrientzat. Ja, azkar jekiek, endikare. Bai. Urrutia dezakea, luze egia, indartsua, oso, baina luze egia. Ea bigarren ahal eginean, zer moduz moldatzen den, oraingoan Zabalera dator. Ezker hor maikututa, Juaristik ezin hartu. Endikak, txapa gainekoa. Erantzunik gabekoa. Hor, ze mineitean, ze ondo jundan, aidearen bila. Bi kuadroan jotu pilota, Manuel. Bai. Oi, berdik, aurrelaiak, hemen atzelaiak kentze joan esakia eta aurrelaiak kentze joanen, beste aurrelaiak itxu aurra jun berdik. Olazarrak hemen 13 kuadrotikan eztik, pasauko. Berdinketa. Eta hi aliatz espaldin behar zaidea, utzi, ire atzelaia atzen zeuketa. Tantu ikaragarri gogorra jo dute, orain 3 tantu, eta ura gorri izan da, baina arrezkero jokatu diren biak, askoz ere tantu laburragoak, hauek ere balio berdina dute. 29. Eta orain ikusi zer egin duen pilotak, eta erremontea ulertzeko, Manuel, hau ikusi behar da, sakea Juaristiren parean pasatu denean nuntzegoen pilota, eta gero pilota horrek nun bukatu duen. Eta itxatxita, hemen atzen. Eta Urrutiak hemen azkana alde honetan sakiek mina egiten nahi Tartea bazegoen. Eta gero berriz pilota barrura egin du, eta atzetik bueltan saiatu da. Monestoreko atzelaria, baina alperrik. Hor da, Patxi Olazar. Orain Monesto esmatu. Atzera ikus dezagun, eskuinez ere, balekoa. Dika. Eta asku ibili behar kantxan Olazarrek. Bai. Juaristi, agintzeko moduko du. Erki, batak jo, besteak eutxi. Pilota zaldea adi begira. Indikak ere, pilota frontizean jarri du, Goxo. Urrutia. Ai. Nola baztertu den hori. Bai. Kexu, Zarauztarra. Nik uste jat... Agindu eta tantorik ezin bukatu. Patxiri lan handu jaiten nahi dek hemen, baina gasoina pixkat gaztau. Bai. Egu ere hortan. Eta Milmari hemen dik fuerte, baina pelotaka da latza eman zeok, hemen atzetikan. Depositoan. Gehitxo ote daukan. Ez gehitxo, gehiago. Ote daukan. Ematen du. 31 eta 29. Indikak atzera, hor da Olazar. Ormabikoa. Ze efekto politiekin bukatu hon, Indikak, Bai, gero azpitik egoki etorri zaio pilota eta... Eta bitanto aurre ere pasauta zeudek, eta oie danak. Bai. Oie danak, pelotai bati. Hor postura aldatu behar izan du, pilota berak barrura egin diolako, baina bizkor egiten ditu gauzak mutil honek. Indikak dagoeneko eginak bederatzi baditu. Hogeita zazpi dira Zaldi Astarrek orain arte egindakoak, eta 16
Juaristik eta Olazarrek, hor dago alterik handiena, galdu ere askoz gehiago, galdu dute hendikak eta... Urrutiak 18 inditxik, atzelaia izateko haze numerok. Bai. Boteak, kanpoan, 30 eta 32, gogoratu. Berrogeira dela partidua. Eta lehen gorriek bolada ikaragarria izan duten bezala, orain urdinik izan dezaketela, eta agian isildu zaizkigun artekariak, berriz ere kantuan entzungo ditugula. Bai, partidu berdin, mintzat, urdinak jardu ditu gaintzen, eta ondo baina jokatuz. Hirurehun eta 46 pilotak da orain arte. Ikus dezakezuenez, gehien atzelariek. 86 Olazarrek, 83 Urrutiak, 81 Endikak, 76 Jon Juaristik. Guztiak batuta, aipatutako 346 horiek, hau dituzu eginak, 17 gorriek, 26 gorriek, 16 urdinek, eta hauek galdutakoak 14, Endikak eta Urrutiak eta 5 besterik ez, Juaristik eta Olazarrek, horrek esan nahi du defentsa lan bikaina egiten ari direla. Momentuz markagailuan bitantu atzetik diren Zarauztarrak eta Donestebekoak. Eta azken txampari indartxu ekiteko pilota aldaketa esan du, Juaristiri ala ulertu dio behintzat, ezin dut patata mugitu, ala esan ote duen iruditu zait. Nik uste jat pelota hoi Urrutik oso ondo ibiltzeula, eta gaina usautazioak eta estrainok eta pixka egiten hasitezio pelota hoi. Eta ber, guain nahikoik, Juaristik Olazarrek ondo sakadu ezala, eta ber, beak aprobetxatzeun sakerrestua. Bien bitartean Gaztea adi, txapela hundiba nahi du, lehen guzuarekin batera, eta orentxe ez du Urruti, baina Zagardoaren finalean gaudenez, jardezagun adibidea, Zagarrak ere, Manuel Arbolan goiko haiek eta Urruti ez ditu begoten, baina iritsi egin behar. Iritsi egin behar. 30 eta 32. Olazarren zakea. Gainean ez. Espira. Saki izin da kaskarra eta Endikak aprobetxa bindik hor. Paeta sartzeko pelota. Eta pilota aldaketa. Ez dakit, lehen gura atera behar duten edo Mien niri pelota berriak etzeo gaizki etortzen, Sakiekin pelota berriak gehiago irristatzek eta brillua duen horrekin. Brilluekin da ezkerpaetan itxasteko Sakiekin egin dezaken mina haunditu lezakek pelota berriak. Ikus dezagun, Urrutiaren zakea. Juaristi txarra jarri dio Endikari, eta orain zer egin behar ote du Zarauztarrak. Horri dituko da. Ez oraindik! Ai. Ederki jo du Juaristik. Bai. Bizi etorrik pelota hoi, Bai. Hoi ez tek etorrik goiko saria joz da, Ez. Behin altura bat hartu honen zuzen. Eta ondo etorri zaiok, Miguel Mariri, baino. Kolpea egoki bota dio. Miguel Marik. Pena horixe, kanpora joan zaiola. Pena berarentzat. Aurkariak ez dira asarra izango. Ara. Nik uste dut hor pilotak ibilbide berezi xamarra egin, arraroa. Hala ingo zoan, etzien emate meintzat pastarra zigen peloti eta hola, baino. Zehose okarra hitzeok, Endikai pelota gor.